Esperimentu honen helburua lurraren hezetasuna eta tenperatura kalkulatzea izan da, eta horretarako material hauek erabili ditugu. Temperatura kalkulatzeko termometroa sartu genuen ortuan eta klasea amaieran zenbat markatzen zuen begiratu genuen. Hezetasuna kalkulatzeko prozedura hau jarraitu genuen. Ortutik lur zati bat hartu genuen eta balantzan pisatu genuen. Gero lur zati berdina su elektrikoan jarri genuen, eta horrela ura ebaporatzea lortuko genuen. Ondoren berriro pisatu genuen. Hezetasuna kalkulatzerakoan bi aldiz pisatu genuen, bat urarekin eta bestea urik gabe. Bien emaitzak kendu genuen eta azkenean emaitza finala lurraren hezetasuna eman zuen.